pixka zer daukagun, zer dagoen babestuta, zer ez dagoen babestuta. Eta, bueno, gero formazio honen intentzioa da, gero talde praktiko, arlo praktiko bat izango dugu, ikustea kultur teknikariek ze eragin eduki dezakegun, izan dezakegun, gure herriko ondarea babistekoan. Josuk esplikatu dut pixkat, printzipioz, askotan, hirigintzako departamentuetan egiten den lana dela ondareekin ikusi behar duen lan osoa. Kulturarloa ez dela kontutan hartzen, edo ez daukala eragin handirik kulturarloak babes horretan. Eta, guk badakigu, badaudela adibide batzuk, gutxi diana, baino, kulturarloak eragin handia izan duena ondare horren babesean. Eta ez dara gelditu bakarrik arkitektoen, hirigintzako departamentuen esku. Orduan, hasierako parte honetan, Josuk eta nik esplikatu nahi gendun, zein da bizkat arlo legealde ikusitako arloa babesteko orduan, bi patrimonioek, bi ondari horiek, bai eraikia eta bai arkeologikoa. Eta bigarren zatian, egingo dugu bizkat indar gehiago jarriko dugu, ikustean ze eragin eduki dezakegun, zuek ze eragin eduki dezakezuen horretan. Orduan, ondare arkeologikoa bizkat ikusteko nola dagoen babestua eta zer daukagun Gipuzkoan, gogoan ikustu dugu. Arkeologia ondarea, dago, sailkapenean hiru sailkapen diferentea azaltzen zaizkigu. Kalifikatua edo sailkatua, edo zer mugatua, lege ondarean azaltzen den bezala, berdina da, goreneko maila. Gero daukagu inventariatua edo zerrendatua, zerrenda baten sartua dagona, esan nahi du, inventariatua. Eta gero dauzkagu balizko eremu arkeologikoa. Kalifikatutakoak, zer daukagu? Labarreteko artean duten aitzuluak, Burdinaroko herri gotortuak edo kastroak, Aizorrotzeko gaztelua, Hondarribiko hiribilduaren eremu arkeologikoa, Meiralitotegiak eta Aizpeko meategiak. Printzipioz, kalifikatutakoak azaltzen dira. Labarretako artean duten aitzuluak. Orain arte, orain dela urte gutxi arte, 2006 arte, ekain eta altxerri bakarrik ezagutzen ziren. Oso, ikusiko dugu, garrantzi handiko kobazuluak eta labarretako artea UNESCOko gizateriaren ondarean sartuta daudenak. Baina, 2006-tik honea, azaldu dira beste kobazulo batzuk, askotze xumegoak esango genduke, dauzkatenak, adibide, mailakatu bako genuke, ertainak edo B mailakoak, labarretako artearen barrenean, eta dira prelektzeko aitzulua, nun azaldu zian behatzez egindako arresto txiki batzuk bandera deitzen zaion kolada estalagmitikoetan, astigarragakoa, beste binaka behatzekin egindako arresto batzuk azaldu zian toki bat, baita ere ematen du galdutako beste irudi batzu da dela, Praileiz deban dago, astigarraga ere bai. Gero, aizbitarte lau oso ezaguna dan aitzuluan, errenterian, baita ere esan duzian mantxa batzuk, mantxa gorri batzuk, baina kolada estalagmitikoak, troskak, estalita dauzkatenak, eta orduan badakigu oso zarrak diala, nahiz eta ez dugu irudirik ikusten, dirudi zarrak diala. Azkeneko egunetan zerbait gehiago esaldu dela esan diate, guaindikan ez dakit, baita ere ematen du gauza sinpleak eta diala. Eta gero bi azkeneko aurkikuntzak izan dira Lamolintzulo, zestoan, eta Erlaitz, zestoa eta debartean, guaindikan erabaki gabe dago, deban edo zestoan dago. Lamolintzulo azaldu dira pintura gorri batzuk, animalien irudiak dira, gutxi dira, baina, eta oso gaizki konservatuta daude, baina oso zarrak dira. Zaten du, igual, 25.000 urtetik, 25.000 urte ingurukoa. Eta Erlaitzen azaldu dira grabatu batzuk. Hauek, azaldu bezain laster babestuta gelditzen dira. Zergatik, legeak esaten dulako labarretako arteko kobazulo guztiak automatikoki babestuta gelditzen dira. Eta gaina maila gorenean. Hauek, badaukate bere babesa automatikoki. Baina, askotan ez dago dekreturik esateko
nola babestu bardian edo zein ingurua babestu. Ekainen kasuan, inkoatu zen espediente bat, baino, abian jarri zen, baino, itxigabe dituzten. Eta altxerrin ez dago ere. Orduan, traileaitzeko kasua oso berezia da, arrobi bat ondoan daulako, hor bai badaukagula, dekretu bat, esplikatzen duna, zehatz eta mehatz, nola lan egin behar dan inguruan, noraino daun babestuta, eta Ekaitin eta altxerri, gizateriaren ondarea izendatuak izan zian, 2008ko uztailean, benetan ez dira behar bakarrik izendatuak izan, baizik eta izendapen bat, Altamirako aitzuloa nazena, zabaldu inda Kantabrialdeko kobazulo askoetan. Eta sartu dituzte Ekain eta altxerri, izendapen horren barrenean sartu dituzte. Ekain ezaguna da oso, batez ere zaldi panel izugarri ederra daukalako, eta irudi oso ezaguna dira. Altxerri berriz gehienak grabatuak dira saltzen dienak, hango hien daukazue basauntz bat. Eta hemen beran, orain baten burua, barrenen azeri bat saltzen dana, oso irudi ezagunak eta esanguratxoak. Traileaitzen azaldu zana berriz zian, horrelako mantxa txiki batzuk, behatze zindakoak, mantxa gorri horiek, 25 o 26 daude, eta horregiak berez babestea albidetu zuen. Ze traileaitz babestu nahi genduen hasieratik, baina Jaurlaritzaren kriterioak oso zorrotzak dira. Pintura balin badituzte, babesten dituzte, eta ez balin badituzte, behintzak kalifikatu ez dituzte egiten kobazuloak. Orduan, hemen, pintura beka saldu zian arte, ez zegoen modurik babesteko, eta arazo handia zegoen, arrobiarekin, arrobiak desagertu aratziko zulako kobazuloa. Da beka saldu zienen, babestuta gelditu zen, eta salbatu zen, nola hori. Astigarragan, handikan urte gutxita, saldu zian horrezkerretan ikusten dian, behatzekin indako arrastoiek, badakigunak oso zarrak diela, oso lutre aldikoak, edo amagoz goin dela 5.000 urtekoa, gutxi gara bera. Aiz bitarten da azkeneko urtetan azaldu dien mantxa gorri horiek, eta gainean kolada estela mitiko hori esaten duna hori formatzeko urte asko behar izaten dira, eta horrek tapatzen du mantxa hori, animali baten zealde izan ditekena, eta horregatik haure babestutare mugitzeke automatiko gizegirra. Da Molinzuloko azkeneko aurkikuntza horiek, dela 5 hilabetekoak edola, goien orainen bat edo horrako zerbait, hemen orainarra bere barrakin, eta saldu dienak oso konservazio egoera txarra jarri. Eta gero da azkeneko aurkikuntza, hor goien uro edo zezen aspaldiko zezen baten burua, ikusten da, grabatua, eta hemen ezkerretan zaldi baten burua, hori azkeneko aurkikuntza. Hauek esate izuet automatikoki maila gorenean jarri. Hauek dia pixkat dauden babes dekretuak, esate izuet gehienak dira automatikoki deklaratu dialako, eta traileaitzen doke bere dekretu beritzia jarraitu. Traileaitzekin, ze gertatu zen? Esplikatu dizuetan bezala, traileaitzek berez bazeukan 3. sailkapen hori izan, balizko eremu arkeologiko bat. Balizko eremu arkeologikoak ze esan nahi du. Bakarrik Jaurlaritzak esaten du, obra bat edo lan bat egin behar denen eta eragina da honen, interbentzio arkeologiko bat egin behar dela. Ez du berez babesten. Zuk egin dezakezu interbentzio arkeologikoa, kasu honetan, traileaitzen, ustuko bazuloa, eta gero arrobiak jarraitzen du eta zuntxitu egiten du. Eta gauza bera, baserri bat edo eraikin bat balin badago balizko eremu errota bat edo bordinola bat balizko eremu arkeologiko bezala izendatuta, berez ez dago babestuta eraikin. Bakarrik obligatzen du jabea edo obra egin behar duna, obraren sustatzailea interbentzio arkeologiko bat egitera. Besterik ez. Kasu honetan horrela zen. Eta, esan dizuetan bezala, pinturak azaldu zian arte, ezin izan zuen babestu. Orduan azaldu zen dekretu bat, babesteko, eta eremu batzuk jarri ziren, ezarri ziren,
Eta, bueno, bigarren eta hirugarren eremuan, Kobazulotik 50 metrora, ezinezkoak zian leherketak, laugarren eremuan esplotatu daiteke, gero bueltatu dekretu zarronetara, esplotatu daiteke lehergailurik gabe, eta bosgarren eremuan harrobia jarri dezake bere lan egiten, beti ere baldintza batzu betetzen baditu. Dala, vibrazioak Kobazulora ezabekatzea, vibrazio maila bat dago, 4 mm segunduko, eta horri inguruan, preleitz inguruan, aurkitu ditugu beste Kobazulo batzuk, eta kostalegearen arabera dekretuak babesten duna baino, beste zati handi bat, babestea lortu da. Kostalegeak berez, marea igotzen dan tokiraino, handikan erreka dagoen, edo marea igotzen dan erreka hori dagoen bi aldeta 100 metro babesten ditu. Eta horregatik, hor, iaia vegetazioa azaltzen den marra hori, marralda edo ditzen dena hori babestuta gelditu da kostalegearen gatik. Baina ez kultur marearen gatik. Nazalduzean, baita ere pinturaz aparte guretzako igual garrantzia handiago daukaten beste material batzuk, adibidez, Venus itxurako kolgante hau, eta azterketak hila bat egin genituen, demostratzeko eragina egon ditekela harrobiaren lanengatik, nondikan sartu diteken ura Kobazulora, eta alegatzeko jaurlaritzak bere babes dekretuak egiten ditunen, alegazioak aurkezteko epe bat izaten dugu, edozeina bezala, eta alegazioak aurkeztu izan ditugu, baina ez dugu ezpekin. Hau da nola saldu zen, jare bat, zintzilikari bat, ekigo ondo lepokoa soka batekin lotuta dengo zen, edo larruzko jantzi baten posita dengo zian elementu hiek, zintzilikari ezin dena zulo daukate, oso berezia, oso gutxi daude Europa osoan. Horrelako kolare bat osatzen zuten, jaitu. Eta azken urtean tokatu dugu beste sarrera bat prelitzerako. Aldi berean, eskatu dugu jaurlaritzari, lehenko dekretuak ez zula kontemplatzen sarrera berri hau, eta mesedez, babestu dezala, gutxienez, sarrera berri hau, eta egon ditekeen luzapenako Kobazulorena. Nikan zai gaude, erantzun. Hau da, azaldudan, zulo txiki bat azaldu zen, eta onditzen jungea, eta pentsatzen dugu bestearen itxura berak ditugu. Dekretuak ondaren babesa eta harrobiaren usteapena uztartu nahi ditu. Eta baldintza batu jartzen ditu. Zer gertatu da? Enpresak baimena zeukan esplotazio hori egiteko. Beak batzekin Kobazulo hori hor zegoela, eta balizko eremu arkeologikoa zela. Baina pentsatuta zeukan, hori eskabatuko zela guztiz eta aurrea jarraituko zutela. Hau azaltzean, pinturak azaltzean, dekretua egin du jaurlaritzak eta enpresak pentsatzen du eskubide bat kendu diotela. Osea, beha zeukan eskubide bat. Interesak interes publikoak dira. Ondarearena, beste interes pribatua da, baina benetan da konzesio publiko bat. Argia, lurrezpian dagoen argia denona da, konzesio bat ematen zaio enpresa bati hori ustiatzeko, baina publikoa da. Baina, juezak erabaki dute, kendu zaion eskubide horrek, indar gehiago dula, eta 18 milioi euro kobratu ditu enpresak, trailaiz babesteatik. Eta bakarrik 50 metro jindetik, ez da gelditu dula bere jarduera, eta bakarrik 50 metro llegatik, eta dekretuak aipatzen dituen gauzegatik, 18 milioi euro indemnizazio lortu du. Oso, ez dakit, aurrekari txarra da, ondarearen babesaren. Ze horren ondoren, etorri dira, oain Nafarroan, azaldu da arazo bera, Alkerdiko Kobazuloarekin eta ondoan dagoen arroi batekin, eta bere ala gelditu diote obra, leherketa baten ondorez, eta eskatu ditu, ez dakizen duen milioi euro indemnizazioa. Beia sartezekoa, ikusiko zen duten egunkarian, baita ere esaten nahi dela nagusiak, udalari eskatuko diotela indemnizazio bat, bere eskubideak entzeatik, eta jaurlaritzari ere bai bestetik. Eta sartu gaitezke, oso dinamika txar batean,
Ondarearen babesera. Gaur rekomendatu igual hirigintzaren asuntoa pixkat eskubideena ez da gainagia, ez horre enpresa batek agian bazuen eskumenaia eman da guztiapen hori egiteko, hirigintzan ja legeak ja horrek posten du, arautegin berak ez dizula eskubiderik ematen. Egiten dezunen ja zentzura eskubidea egin gabe duzu, arautegia lanita batek ez du pixka egiten da, baina bai esan jendeak segitut diratzen du pixka de efekto penalitzez. Segi horretan. Kalifikatuen artean daude Burdinaroko herri gotortuak. Daukagu, Munondi, Azpeitia eta Azkoitiaten, Itxur, Albizturra sarten, Buruntza eta Basagain. Beste kastro gehiago ezautzen ditugu eta eskatuta dago beraien izendapena. Diputazioak eskatu dio Jaurlaritzari, lanen nahi dira, baina 3 edo 4 bakarrik deklaratzen dituzten urtean oso mantxo ditu. Eta hauek berez, babestuta daude eta maila goren. Bueno, pasa. Hauetan, nola oso eremu handiak babesten dian, ez du esan nahi ezin diala ikutxu eremu oso horiek ez. Eremu handi hauetan, badaude aztarnak dauden tokiak eta beste batzuk, harresiaren barrenen gelditzen dira, baina nolabait esplotatzeko, ustiatzeko baimena ematen dute dekretu hauek. Baldintza batzukin. Batez ere, basoen asuntoa, bai gertatzen dela, basoaren ustiapena albidetzen da, baina moztu ondoren, ezin da berriro aldatu, eta orduan baldintza oso bereziak eta oso ondo zehaztuta azaltzen dira dekretu horretan. Hori zen Itxur, hemen daukagu Munondi, jarritu, Buruntza, Andoainen, eta Basagain, Anoetan. Pixka gutxi gora bera ikusteko, zer daukagun elementu betan, saltzen dira harresiak, induztu ondoren, baita ere jakin izan dugu gutxi gora bera etxeak nolakoak zian, Burdinarroan, 2005 urte gutxi gora bera, baitu. Ondien azaldu dira komertzioaren aztarnak, ematen du pixu hauek ez dakit txampon moduan edo ez dakit metal oso bitxiak edo pixatzeko balio zuten pixuak ziala. Seinale horiek badakigu zerbait esan nahi dutela pixuaren baloreakin, baina brontzesko pixu txiki bada. Buruntzan Andoainen induzketa batzuk egin genitu, izan zuzenaria eta azaldu zian material batzuk, etxe batzuk badakigu daudela argoian, hor baita dago arriskua, arrobi bat dago beran, arrobi handi bat, berez, ja babestuta dago eta ezingo luke gora iritsi eta desagertarazi kastro edo herri gotortuak. Eta Basagainen Anoetan jarraitzen da induzketekin urtero, eta, eremu oso hondiak zabalak eskabatu dira eta saldu dira oso gauza berezia, igual golde baten pieza hoa saldu zen, horrenekoa Gipuzkoarako, nekazaritza nahiko aurreratua zeukatela demostratzen. Aizorrotzeko gaztelua, azkenekotakoa babestu dana, baita ere eman diote babes gorenena, eta 2 eremu izendatu dituzte. Egia esateko Jaurlaritzak hemen zehaztu du zer egin diteken da zer ez diteken egin, baina kasu batzutan guri gehiagia izan egiten zaigu. Oso detaila hondikin jartzen du zer egin diteken toki bakoitzean, pista hau ezin dela erabili eta badaude aurretikan zeuden jarduera batzuk, hortzeo merendero bat eta beak esaten dute hori ezin dela erabili, pistara ezin dela erabili, eta Josu komentatzen duna, askotan dekretuak aderatzen dira, ez guri, ez udalari bate konsultatu gabe, eta gero betearaztea oso zaila da. Guk egiten dugu lan hori betearaz lehagen, komila artean ondariaren polizia. Eta orduan, dekretua jartzen duna, betearazi barba ezu, multa pila bat jarri beharko zen duke, edo horre guarda basotzen bat jarri pista horretik inorez pasatzeko, edo horrelako gauzak askotan ezin dira daude. Hor jartzen du hori dena, zeran merendera zer egin eta zer ez egin eta horrelako.
Bueno, induzketak oso interesgarriak izan dira, ze Erdi Aroko gaztelua zela pentsatzen genduen, baina azaldu dira bai, erromatar garaiko aztarnak, 5. mendekoakola, eta guain azkeneko urtean azaldu dira baita ere Burdin Aroko aztarna batzuk. Historian zehar, urte askotan okupatutako muino bat edo tontor bat, oso ikuspegi edarra daukade goide baldean, kontrola dut. Hondarribiko hirigune historikoa. Arkeologia aldetik da hirigune bakarra kalifikatua dagoena. Beste guztiak inventariatuta daude. Zer esan nahi du honek? Indutela dekreto bat oso zehatza baita ere. Esaten du, orube bakoitzean zer egin behar da. Induzketa egin behar da, zundaketa egin behar da, kontrola egin behar da, azaltzen bada Erdi Aroko harresia zer egin behar da, oso zehaztuta dago. Horre lan egin izan dugu elkarrekin arkeologoak eta arkitektoak egin dian reforma, berreraikuntza, zaharberritze lanetan beti arkeologia horretikan eraman izan dugu, induzketa txikiak eta hori eta zundaketak ikusteko benetan nolakoa zen elementuak gero jakiteko nola egin restaurazio lanen. Hau da, esparru arkeologikoa, hartzen du parte zarosoa eta bizkat harresia iristen zaneneko tokia, eta baita ere kanpoko eremu batzuk, harresietik kanpo zeuden baluarte batzuk, eta Hondarribiko sarrera nagusietako Santa Mariako batean, egin induzketan ondorioz, proiektu guztia aldatu egin zan, eta egin zan proiektu ia berri bat azaldutako gauzekin. Eta balorean jarri zian, horrelako elementuak, foso berriak eta ezagutzen ez zirenak. Eta, oain gelditu da moduan, espazioa ematen du erabilpenare errekuperatu dela, jende askok erabiltzen dula, eta, alde hortatik, posi gaude. Megalitotegiak. Megalitotegiak baita ere kalifikatuak dira, zailkapen gorenena daukate, eta zabalduta daude, Gipuzkoako mendi guztietan, ez? Hemen ikusten dezuen bezala. Jarretu. Megalitotegia babestekoan, babesten dira zehazki megalito bakoitza, megalitoak izan ditezke dolmenak, izan ditezke kromletxak, tumuloak, sukarriak, eta orduan edo zistak ere bai. Orduan bakoitza babesten da bereziki, elementua da ontokian, eta elementua da ontokian bakarrik interbentzio zientifikoak egin ditezke, 5 metro inguruan babes berezia dauka, baina gero daude eremu oso handiak babestu dianak albidetzeko edo azaltzea barrenean aztarnategi berriak. Aztarnategi berriak izango lirateke trikuarriak edo krometxak eta egin dituzten jendeak zeuskaten bizilekuak. Orduan Jaurlaritzak babestu zona guzti hori esan ez, obrak egiten badia, obrak dira peinu mostea, normalen, peinuak edo pistan darrien batzuk edola, egin behar dira aktuazio berezi batzuk. Askotan, karga handiak dira nire ustez propietarioentzat. Zeren eta, oso igual dolmenetatik oso urruti dauden tokitan eta askotan igual bereziki ez dienak oso egokiak horretarako bizileko horiek topatzeko, jarraitu guko nuke zehazki dekretuak esaten duna, baserritarrak kontratatu beharko luke arkeologoak, pinuria mozteko, pinuak eskuz bota beharko lirateke edo makinaria handirik erabili gabe, eta kontrol arkeologikorik beak ordaindu beharko luke baita ere. Orduan, askotan, saiatzen gea, batez ere, egokiak ez diren tokitak, izu harrizko aldapak eta babestuta daude, igual ez dugu gehiegi behartzen, baserritarra hori egiten. Ze kasu batutan, ezinezkoa da eskatzen den guzti hori egiten. Orduan, hemen kasu honetan berriro Jaurlaritzai eskatuko genuke dekreto hauek egiten dianen, itxeiteko bai udalekin eta bai diputazioarekin
ez dakit, posible diren gauzek egiteko, askotan ez zailak diren. Bueno, hemen daude megalito klase diferenteak, ikuarriak edo menak, onletxak, egiartuak ez da, pasa, tumuloak dira harripilak, teorian batzuk estaltzen zituzten trikurriak gainetik, beste batzuk tumulo sinpleak zian eta hor zeuden enterramentuak, eta batzutan daude tumuloak bezala mana prehistorikoak eta askotan igual ez dira izaten, dira txabolaren ondoak edo horrela, ez horrela. Eta gero zutarriak edo mendiak. Hirugarren eremu handi hori esan dizutena, hori da bizkat arazo gehi ematen duna besteko momentuan. Lehenengoa eta bigarrena bai normalen ezagunak diala eta markatuta daude eta ez dute arazoik ematen. Egia da, propietarientzako karga, batez ere bigarren eremua, karga handi xamra dela baita ere, 5 metro inguru tumulo handi bat balin bada, behartzen ditu zuhaitzak, handauzkan zuhaitzak moztera, botatzea eta gehiago zendu aldatuan. Eta egia da, alde hortatik, kexak eta bilerak diputazioan dola, behar esaten dutelako, igual, arrobiak esaten duna maila hundian reileitzen, hauek esaten dute maila txikian, baina kentzen zaizkila eskubide batzuk. Jarraitu. Pasa. Bueno, guk ematen dugun kontrola, mendiko departamentoarekin batera egiten dugu. Bereik bialtzen dizkigute zonalde megalitiko hauetan egin behar dian lanak, pinu mosketak izaten dien normalen, kaso honetan aritzak dira, baina. Eta guk ikusten dugu beste afekzio egon diteken ikurrean edo bisatzen dugu propietariori, nola egin behar da, seinalistatu behar dela, eta daukagun gis baten bidez, markatzen dugu partzela eta ikusten dugu ze eragin auki dezakegu. Gero dago aizpeako meategia zerainen, baita ere bi eremu handikin, eremu bat babes konkretu badukana edo zorrotzagoa, justu labeak dauden zona hori, eta gero bigarren eremu handigo bat. Segi. Hauek dira han bertan dauden labeak. Gero daude inventariatu edo zerrendatutako elementuak. Daude, hirigune historikoen zonalde arkeologiko guztiak eta lineatzo eta itzulua. Zonalde arkeologikoak hirigune historiko horietakoak. Ze esan nahi du horrek? Hirigune historiko horietan egiten dian obra guztiak, lurrazpian zuloak egin behar dituztenak, denak kontrol arkeologikoak gutxienez behar dute. Orduan, normalen, udalek dira abisatu behar digutenak. Beraiek obra bat egin behar dela, ez diote baimenik eman behar, proiektu arkeologikoa ez badute aurkezten. Aurreko, ez dakit, markadan edo bi hamarkadetan, izugarrizko obra bila india parte zarretan etxeak berritzeko eta horrela. Orduan, alde batetik lan handi arkeologoi, beste aldetik egin dira aurkikuntza asko legeari esker, bestela egin duetzienak. Eta horrek albidetu du, batez ere erromatarren ondorengo arkeologia hobeto ezagutzea. Erdiaroko gauzak, azaltzen dira, kasko historikotan batez ere hori erdiaroko gauzak eta hori. Zer hartatu da, konstruzio asko gelditu danen, arkeologo guzti lanik gabe gelditu dira. Lan ontatik bizi ziren gehienak eta asko lanik gabe gelditu. Zonalde arkeologiko horiek jarraitzen dute babestuta, baina ez dira egia esateko oso induzkena gutxi egiten dira eta oso. Eta linatze eta itzuloa da, itzulo bat eskatu genduna babestea eta ez zuten kalifikatu baizik eta maila hori eman zioten, inventariatu maila. Baina, haue bezala, badaude Gipuzkoan, 180ko bazulo,
badakigun aztarnategi arkeologikoa dutela eta babesi gabe daude. Hori denak eskatu dugu Jaurlaritzari babestea, baina, edo baten egiten dituzte edo egiten dute deklarazio bat multzo osoarena, edo bestela, ekin duen zarteitzen barko dugu. Eta oso bereziak daude. Adibidez, Leze Txikiko kobazuloa, arrasaten. Leze Txikiko kobazuloan dago besaezur bat, emakume batena, Neandertal aurrekoa dana. Da gizaezur zaharrena, Gipuzkoakoa eta Euskal Herri ia osokoa. Eta orduan, kobazulo horrek berez ez dauka inongo babesik. Osea, Jaurlaritzak ez du inola babestu. Babestu du udalak, bakarrik ere ikusiko dugu, katalogen bidez, udalak zer egin dezakeen ez. Babestu du, bere katalogan sartu du eta plan berezi bat egin dio, ingurua babesteko. Baina bestela edukiko babesik. Eta Abiadero Handiko trena abitu zen momentuan, lehenengo proiektuak erdi-erditik hartzen zuen eta txikitzeko asmoa zeuken. Orduan, alegazio bat egin zuen partikular batek, unibertsitateko irakasle batek, eta onartu intzan alegazio hori, eta desbideratu zuten Abiadero Handiko trena baino. Berez, horien barko luke ustez, kalifikatuta eta oso ondo babestuta eta proiektua iterakoan ikusiko zuten eta ez zuten handik nahi. Hauek dira kasko historiko guztiak, inventariatuta duenak, ondarrabikoak enduta kalifikatua jarritu. Hori dira. Kasko historiko gehienak daukate, ez dute, dekretua daukatenak arkitektura babesteko gehienak badaukate zonalde arkeologikoa ere babestuta. Baina badaude batzuk, alrebez dienak, bakarrik zonalde arkeologikoa babestuta dana eta hirigunean dana babestuta. Azkoitian adibidez, eremu ezberdina daude, eremu zarrena, Iraurgiko San Martinengo Eliza da tokia, eta barba. Toki guzti horietan, obra bat egiten baldin bada, egin behar da, interbentzioa. Eta azkenen dauzkagu balizko eremu arkeologikoak, oso berezia da. Jaurlaritzak ikusiz, kalifikatuta eta inventariatuta elementu gutxi zeudela, esan zuen, bazbadare jarriko ditugu balizko eremu hauek, ez? Zerbait obra bat egiten bada, bazbadare interbentzio arkeologiko egiteko. Baina, guk esaten dugu bezala, kontu behar dute udalek, bere elementu babestekoan, zerrendan balizko eremu arkeologiko bezala soili jartzen badia, ez daude benetan babestuta eraikin. Baserri bat, zerrenda honetan balin badago, bakarrik esan nahi du, egin behar dela interbentzio arkeologikoa eta baserria bota daitekela. Bota dira asko, baserri asko, balizko eremu arkeologikoa dira. Orduan, benetan udalak nahi badu, baserria ere babestu. Ze kasu batzuetan, arkeologikoa eta arkitektonikoa ez datoz bat. Igual, etxea aspalditi botata dago eta berri egin dute, txalet bat egin dute, baina lurrazpian oraindikan egon diteke baserri zarraren aztarna. Eta horregatik handago beztuta. Baina beste batzutan, baserriak merezi du. Eta nola zerrenda honetan dagoen, uste dugu askotan, bagaia babestuta dago. Baina ez dago babestuta. Esan nahi du bakarrik, interbentzio arkeologikoa behar dela, obra bat egiterak. Horrean. Hori da. Balizko arkeologiko gunetan, egin beharreko edozein obretan, ikerketa arkeologikoa egiteko exigentzia dator. Lurrazpia ez balin bada aldatu behar askotan ez dugu eskatzen. Orduan, kasu honetan, udalekin harremana daukagu eta galdatzen goa. Ze obra mota da. Teilatua berritu behar dute, baserrian edo lehioa konpondu edo barreneko tabikeri aldatu. Orduan ez dugu eskatzen ikerketa arkeologikorik. Lurrean zapata berriak egin behar dituzte, orduan. Udal batek aldezarreko kare guzti aldatzea junda eskatu dut. Bai, olakoa.
honetan legea jartzen du prozedura da sustatzaileak, obraren sustatzaileak ikerketa bat aurkeztu behar dula, diputazioaren aurrean da. Ikerketa hortan jarri behar dula, egin behar duen obrak zer eragin eduki dezaken sustrato arkeologiko horretan. Claro, zer gertatu da, hasieran hori jarraitzen gendun zorrotz, eta orduan esaten genion promotoriari aurkeztu estudio bat. Zaiten zuen, behak hartzen zuen, kasu batzutan gertatu da, enpresa batek egin behar zuen aldaketa bat, eta bota bat zuen ez dakiz epabelloia, eta egin behar zuen berri bat. Hartzen zuen enpresako nagusiak bere hiloba historia ikesetakoa, esaten zuen, intzazu hemen estudio bat, eta jartzen zuen ez dago eraginik, presentatzen zen ura, eta ez dago eraginik, eta etxitzaion ezigitzen. Eta orduan, kontu hartu ginen, legea jartzen duen bezala jarraitzen badegu, gero, estudio hori aztertuta, guk esan beharko genduke, beharrezkoa da, edo ez, interbentzio arkeologikorik egitea. Ez zeukala logikarik, orduan beste modu batea egiten dugu, baina eskatzen dugu proiektua, dago jaten gira berta ikustea, zer eragin edukiko du. Eta orduan, hemen behar da, proiektu arkeologikoa, hemen ez da behar. Estudio hori ez dugu ja eskatzen. Naiz da dekretuak hori jarri, estudio hori behar dela guk ez dugu eskatzen, guk zuzenen egiten dugu. Hori bai, udalei eskatzen diegu abisatzeko, eta kasu batzutan ez digute abisatzen. Eta enteratzen geha gero, bai aurra indala, bukatu dala, eta horrela. Carlos? Ordua da. Bai, azkeneko adibidea, balezko eremu arkeologikoa dana, San Bartolomeko muñoa Donostin, horri esker, babes horri esker, egin dela interbentzio arkeologiko potente bat, azaldu dira, azken hortzeon konbentuaren azkeneko garaiko, Meretzigarren-mendeko egitura guztiak, eta alde hortatik baliogarria dela kasu askotan, topatzeko interes handiko gauzak jarraitu. Hau dena dago, muño osoa dago abestuta, orduan egin dituzten obra guztietan, promotoriak kontratatu dute enpresa bat, arkeolan kasu honetan, jarraitu. Jarraitu. Eta, presupuesto potente batzukin, dara 30.000 euro kasu honetan, egin da obra, jarraitu. Polizia Nazionalen kuartela zegoen aurreko plazan, eta saldu dira egitura guzti hau, kalostra, saldu dira Elizaren ondoan zeuden sakristiak eta konbentuaren beste zenbait estantzia horiek, eta jakin izan dugu zehazki, plano bat zuzar batzuk eta bat zeuden, baina nolako zan, da rekuperatu dira material batzuk, zeramikoak eta hilobi batzuk ere hilobi batzuk ere saldu dira, kale zarrak, hau da goitik ateratako argazki bat, egitura guztia ikusteko, benetazkoa nola zen, eta ez planotan asaltzen zena. Eta kasu honetan, esaten dizudan bezala, balizko eremu arkeologikoa zen, orduan. Interbentzio arkeologikoen martzan, baina hau dena ja desagertu da. Benetan hori babestua egoteko eta ez suntsitzeko, eskabazio inondoren eskatu beharko litzake inventeriatu edo kalifikatzea. Eta jaurlaritzak inventeriatu edo kalifikatzen badu, orduan bai ezingo litzake leku. Demagun asaltzen dela templo erromatar bat. Hori mantendu beharko litzake. Eta orduan hori zuzenen urgentziz eskatuko litzake inventariatzea edo kalifikatzea, eta ja proiektua aldatu beharko. Gero atzaltzen dira materialak, entregatzeko obligazioa dukate, Gordailun, Irunen, eta jarduera arkeologiko hauen 50% erdia, diputazioak ordaintzen dio promotoreak. Promotoreak kasu guztietan, ia basarritarroa bere basarria aldatu behar dunen, edo enpresa handi bat hemen bezala etxeak egiten, etxe bizitzak eraikitzen, aurreatzen dute dirua, ordaintzen dute, baina erdia diputazioak. Dio legearen
udalei ez, bakarrik promotore pribatuak dira. Vale. Bueno, honekin ja bukatzen dugu guain. Galderaiko zizu bali mokan. Bai, hori da, galdera bat bali motazue. Zoibiritzunez, burura etorri zaiz beste gai bat mugarriena, herri arteko mugarrien kasua, ez? Ze azkenean, gaur egun gurean aldatu dira, zenbait mugarri alboko herriekin, baina inundik inora kulturari ez zaio etorri inungo galderarik edo, ez? Badago dokumentazio historikoan, mugarri horiek bere momentuan zergatik jarri ziren, nun, zen momentutan, eta ez dakit guri dagokigun edo ez. Gai hori ere konplexua dela badakit, baina... Bai, egia esateko, Foru-Aldundian bertan, hori ez da kultura bezala eramaten, baizik eta lurralde informazio zerbitzutik ematen dute, eta kudeatzen dute hori dena, gero aparte dago katastroa, baina lurralde informazio zerbitzuak erabakitzen du eta dauka dokumentazio guztia. Dokumentazio asko hori da, artxiboko dokumentazioa da, edo kultur dokumentazioa da. Askotan, gero bizkat fase praktikoan ikusiko dugu, baina udal batzuk, izan dutena da, igual estudio bat enkargatu, baina igual kulturei ikuspegitik, mugarriak ikusi, ze dokumentazio historikoa dagoen, eta horrek gero laguntzen du beste delimitazio hori edo hobeki iten, hor gertatzen da gauz bat, horren ontzian mugaketa batzuk historian zehar, eta badirudi legez azkenekoa dela balio duna. Askotan azkenekoa, 1942an egin zara, igual ez da ondo, edo aurretikan historian egin ziren gauz batzuk desagertu arazi ditu, mugarri batzu desagertu dira eta aldatu dute tokiz, baina legez hori da balio duna. Eta aldatu behar balin bada, prozedura badago, norma foru agindu badago, nola aldatu eta hori dena. Baina egia da, hori ere kulturatik ez dugula inoiz eraman, eta egia da kultura arloko gauz bat izan ditekela. Gero bigarren zatian ikusiko dugu, hau da, nola daukagun kultur ondarearen legeen ikuspegitik. Baina beste modu bat bestekoa da normatiba urbanistikoa edo hirigintzako normatiba eta da katalogoa. Eta katalogoan bai iruditzen zaigula guri zer esan handia daukazuela kulturteknikariek, katalogoa ezin da egin soilik hirigintzako kriterioekin, hor bai diala kultur kriterioek eta katalogoiek aprobetxatu behar dira, babestu gabe dauden gauz asko eta herri mailakoa dienak babesteko. Aprobetxatu behar dira, igual ondarez materiala dana, baina, igual gauz material batzukin lotuta dagona babesteko. Adibidez, erromeria bat edo egiten bada, edo dantza bat, baina toki berezi batean, toki hori babesteko, edo egiten dira bilera batzuk inguruko herritako bilerak, ez dakize belatzean, ez dakize etxe aurrean, edo horrelako gauzak, horiek babesteko baliogarriak dira egiten zaigu kataloga. Eta baina arte, soilik erabili dira oso kriterio hirigintzakoak, eta gaina begiratuz, nola di joan herriaren hazkundea, eta esan, hau ez dugu babestuko, bada, gero igual ez dingo dugu egin, nahi dugun hau, eta orduan, hor nik uste egin behar dugu bizkarat egin behar. Hori ikusiko dugu, gero atxeden aldiaren mundu. Nahi zuen bezala, ez da mokatzen beste galderaiko isingo genuke, tarte bat hartuko nuke, maitkat erdi pasatxun buru urtarte, gero gotituko gata, ja talde lanian jarriko genuke. Baina ingo duena da, itzi berrela ontzion dugu behintzat, hemen gaudela aprobetxatuta, presa ikusko genuke, eta gero ja tartetxoaten kafe hartuko genuke. Ara ja guztoko gain da. Bai. Beran dago eta